Izun zenbat Gaur bandera jolasa jakin merezi izan duela. Zertan zabitzen eskak? Bandera egiten. Eta zertarako behar duzu bandera, ba? Bandera jolasa egiten. Zetan zabitzen ba, bikote? Makillapetan. Makillazetako. bandera jolaserako Emekiko azikatzen arroka. Ta zenbat gau egon garen zeruari galdetzen jakin gabe. Adi, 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 konkista txari Venga, guazen. Jarraitu honekin Gin, gin, gin. Gin, gin, ya. Yeah, yeah, yeah Yellow youth. Bravo! Urdia! Mari urruzi! Espresso! Ardo! bidea euskaraz nahi ditugu orain gure azterketak orain besta egiteko momentua iritsi da zu ere egin dezakezu jatxaigia garatzeko trago batetan dezakegu dena giroan sartzeko hizkuntzar dezagun bihotzetik salbatzeko Ta galdetzen hasi aurretik Zergaitik jarraiko honekin Gogoratu daiki duguna Gure maitasuna Zer moduz eguneko lehenengo tanda honetan? Historia? Zenbat gerra inditzu zuen? Eta zapixak? Zer handoia ondo, eskaz? Ondo? izango balik bezala bapatean tentetu zaitazala eta pena. Bueno, ekipo, zer handoia bandera jolas atzaldian? Ondo, prestamen baki, baina hemen txegabe. Gogotxu zauze? Bai, banderak topetan, Eta zuena? guria... Hor dago edo lapurtuta? Hor dago. Dakegu. Zestra? Ura horren gainetik urrengo dantza zurekin ospatu dezagun maitia berriz merezi izan duela. Bizitza oso bat borrokan utxiaren kontra korrikak dordoka atera punxa litroka emekiko azikatzen arroka ta zenbat gau egon garen zeruari gogoratu daiki duguna gure maitasunarekin ta muga orain gure azterketak elkarlanean arituz lortu dugu aldaketa orain besta egiteko momentua iritsi da zu ere egin dezakezu jatxaigia garatzeko trago batetan dezakegu dena giroan sartzeko hizkuntzar dezagun bihotzetik salbatzeko Ta galdetzen hasi aurretik Zergaitik jarraiko honekin Gogoratu daiki duguna